Batzar Nagusien araudiko erakundetarako eta gobernorako batzordearen aurrean Garitano Aldun nagusiak igeldo banatzeko prozedura defendatu du. Berretsi du igeldotarrek herria izateko borondatea eta eskubidea dutela. Hiru baldintza betetzen dira Aldun nagusien esanetan. Batetik herrigune berezi izatea, herri onura, igeldotarren interes publikoa eta baliabide ekonomikoa. Gipuzkoako beste 58 neurri bereko herrik egunero frogatzen dutela bideragarri direla. Oposizioak aholkularitza batzordearen txosten aztertu nahi zuen, gainera txosten horren arabera Aldundiak ezin zuen 2010ko dekretua atzera bota. Dekretu hori igeldo banatzaren kontra saldu zen. Batzordearen buruak esan du txostena elearazi ziotela Aldun nagusiari. No era posible, como digo, reabrir un expediente ya cerrado y por tanto no era posible. Ezin da itxitako prozedura berriz zabaldu esan du eta ezin da beraz guztiz kontrakoa ez den erabaki bat atzera bota. 2010ko dekretua igeldotarren aurka zihoala iritzi dio, baina ez Donostiarren aurka. Dena den gogoratu du txostena ez dela loteslea, Aldundiak duela azken hitza. Oposizioan galderi erantzunez Garitanok esan du beste batzuetan dekretuak egin direla aholkularitza batzordearen iritzaren aurka eta ardura postuetan ezin dira aholkularien menpe ibili. Bitartean Aldundiak hauteskunde batzordeari galdetu dio azken hauteskundetan igeldotarrek nola bozkatu zuten. Horren arabera, gestio batzorde bat sortzeko itsasaurrek alderdiei baina eskatzen die euren herri kontseilua errespeta dezaten gestio batzorde modura.